9. mandamentua. Ez duzu pentsamendu edo ekintza lizunik onartuko. Baina nork esaten du zer den pentsamendu lizun bat? Nola kontrolatu ezaket nik pentsamendu lizunik ez izateko? Zergatik ezin dugu eraman pentsamendu lizun bat errealitatera gustoko baldin badugu. Errepresio sexuala betianik izan da eta gaur egun ere oraindik izaten dugu. Baina ni buruz egiteko gonbidatu super berezia ekarri dugu. Bera kontatuko digu nola izan ziren bere lehenengo pentsamendu lizunak. Bueno, kepa jekora! Ongi etorrian ere Elizara, mila esker etortzagatik. Mila esker, gonbidapenagatik. Bai, pasik zaude, gustatzen zaizu. Bueno, badakizu, zuk deitzen didazun bakoitzan eta kostatzen zaidala ezetxe zatea, ze gainera, bueno, pues ja, hainbat momentutan ibili gara elkarrekin, eta deituta berehala sobera pentsatu gabe, ze, bai. Oso ongi. Ba, bueno, zure buru aurkeztu baino lehen, aurkeztuko dizut, kepa, sagardoa latan, kariño. Zora atera dute sagardoa latan, eramateko edozin lekutara, eta den dezakegu sagardoa, bueno, hondartzan, piknikean, kruizina egitara joten garenean, edozin lekutara, eraman dezakegu sagardoa latan. Gustoko duzu sagardoa? Bai, eta gainera igual izan daiteke egokia gauza lizunak eta likitsak egiten ditugunean, nola baiteri hidratatzeko. Hori da, eta gainera sagarra eskedena dago erlazionatuta, kariño. Zeratu da. Irekiko diazu forez? Bai, hori xe. Ua, ze fresko. A ver, ASMR pixka bat. Wow. Euskal sagardoa latan. Tori, kariño, zuretzat. Daztatu ginen dut? Bai, noski. Txin-txin, venga. Topa. Kuirrengatik. Ara. Buah. Perfecta, egin dut hemen. Bueno. Gero kariño norbait etortzau garbitzera, bale, mesedez papertxoren bat edo. Baina bukaeran egingo dugu. Kepa, konta idazu. Nor zara, edo aurkeztuko zaitut nik. Nik aurkeztuko zaitut, venga ba. Bera da, kepa jekora, Nafarroakoa, kuirra, egameko kidea, egam Nafarroako kidea. Bai. Beste gauza askoren artean. Bai. Irakaslea ere izan dakoa, Bai, horixe. Euskaltegian. Beste zerbait irakatsi duzu? Astapenean ibili nintzen udalikastolan lehen hezkuntzan matematika irakasten. Oh, wow. Eta gero saltua hor langabezian geratu eta aukera izan nuen posizio batzuk azterketa bat egiteko eta heldun irakaskuntzen ibili naiz, bueno, bizitza aldatu zidan proba horrek eta gozatzen ikaslekin. Ze guai. Bai. Eta zerbait gehiago, zerbait saltza askotan ibiltzen zarela? Bueno, ni ibili naiz, eta nik askotan izan dut eta militantzek edo ni osatu nautela, ezta? Oso gaztetatik eta askotan aipatu izan dut. Gero, hitz egingo dugu nolabait ere testu inguruaz, ezta? Bai. Zerolako testu inguruan bizizan nintzenik, baina 14 bat urte nituela, San Ferminetan, hor bazegoen hainbat jende dantzan, barra baten gainean. Erdi biluzik, eta ezakitzer, talde ekologistako jendea zen. Vale. Eta nik segituan sentitu nuen hori zelan ere jendea. Eta hor bazegoela jende ezberdina, bazegoela hor jende multzo bat niri zerbait ekarriko zidana, Iruña gris horretan nik ikusten ez nuen zerbait, ezta? Orduan, bai, hasi nintzen hasiera batean talde ekologistan, gero talde antimilitaristan, nazi arte internazionalistan, irratian, euskararen defentsan, LGTBI mugimenduen edo gara hortan ja eganen sartu nintzen, 80. hamarkadaren akaberan, irratian erran bezala, baina bueno, bai guzki irratian xamurki sexuaren gainean eta mintzatzen ginen saio batean, astean, eta gero, pues bueno, pues saltza gustatzen zait eta deitzen badiate handik eta mendik eta kostatzen zait ezetz esatea, orain ikasten ari naiz, egia erran da, baina gustatzen zait, eta nik uste dut benetan borroka egin behar dugula bestelako jendartea lortzearen. Zalantzarik gabe. Bai. Eta gaurko gaiarekin hasi baino lehen, aipatu nahi dut ere, bueno, egamen gauza asko egiten dituzuela, baien artean Mari Pensando jaurdunaldia dagoela, ez? Bai. Urtero egiten duzuela.
Bai. Konte guztu pixkatxo bat. Bueno, Marisolasak, bai? Marisolasak. Bazterretan. Vale. Eta nondik etorri den ideia hau, ezta? Gu ikusi genuen eganen papera zein den, ezta? Eta aztertu genuen batetik badela kalean egotea eta aldarrikatzea borrokatzen gara gure eskubideen alde. Edo zintokitan, karrikat dela, instituziote dela, baina gero ardura ere badugu gure diskursoa osatu eta jantzi egin behar dugula, ezta? Eta importantea da gainera sareak sortzea. Eta orduan guk sareak sortzen ditugu hemengo bertako taldeekin, eta talde internazionalista garen einean, Euskal Herriko taldeetatik harago, guk harremana egiten dugu mundu mailako eta Espainia aldeko jendearekin, eta baita estatu frantziarrako jendearekin, ezta. Orduan pentsatu genuen zein izan daitezken eta gu zeharkatzen gaituzten gaiak, eta ikusi genuen batetik badela transfeminismoa, eta gero bestetik ere, badugula gizon ikuspuntotik eta zenolako maskulinitate hegemoniko horretatik zenolako diskursoak eratzen aldiren, ezta? Orduan, egin izan dugu, eta aurtengoa ja, 2025koa izanen da 6. aldia. Wow. Bai, 6. aldia, urtero egiten dugu horrelako irudi potente bat, ezta? Marisa Mantxolak egiten diguna. Eta guk nahi dugu akademiako, taldeetako eta kaleko jendea ekarri partekatu egun oso bat, aurten urriaren 8 lauan izanen da Marikondestablen, izanen da, Iruñan bertan, eta hori guztia osatzeko bazkari vegano bat antolatzen du gure kide batek, Pakak, eta, polit askoa izaten da, ze elkargune polita da. Gure ideia garatzeko, gure diskursoak izateko eta bereziki jakiteko zer nahi dugun, eta zeren alde borrokatzen garen. Bai, ze garrantzitsua da ez, askotan gertatzen da talde askorekin, pertsona askorekin, individu askorekin, behin diskurtso bat garatuta hor gelditzen dela, eta diskurso horrekin gelditzen dela, eta faltaz egun askotan da, oraindik ere ikasten jarraitzea ez, beste ahotsa batzuk entzutea, beste realitate batzuk ulertzea eta ezagutzea, gure borrokan jarraitzeko, ez azkenan kolektibo bat garen enean, kolektiboaren alde egin behar dugu borroka, ez bakarrik individuaren alde, edo gure interes propioen alde bakarrik. Hori da, eta gainera, nola baiter guk bilatzen dugu, nola uztartu batetik akademiak zer dioen, eta gero jendeak, taldeteko jendeak, edo karrikan da bilen edo zeinek eta zer dioen, ezta? Eta hori importantea da, horresegatik antolatzen ditugun maietan izaten da denetarako tartea. Gustatzen zaigu, diskurso politiko garatua ala nola adibidez izan genuen biopolitika del armario liburuaren aurkezpena, ezta? Armairuak zenolako erpinak dituen gure bizitzan, eta gero hortaz ere nahi baldimazu hitz eginen dugu, gure bizitzaren parte bat hor barruan basatu dugu, ileuntasunean, ezta? Eta hor batetik da, zenolako egitura soziala dagoen gu barneraturik eta eskutaturik izateko, eta gero guk zenolako leginak egiten ditugun hortik ateratzeko eta armairua bera ere suntsitzeko. Orduan, hoiesek dira Marisolasak bazterretan jardunaldearen eginkizuna nola baitere, baina ez da bakarra. Ze hau egiten dugu modu batean, baina gero egin ere egiten dugu xoka jite disidenteak. Gero ja, euskarazko jardunaldi batzuk ere ez? Bai, eta horretan uztartzen ditugu bi kontu guretako agitz importantiak direna. Bata da, hizkuntza, euskara, eta besteara genero, sexu eta genero disidentzia. Eta nola uztartzen ditugun bi hoiek, ezta? Orduan hoiek ja, datak izan dira azaroan, eta euskara gutxan egiten ditugu Laban, aurten gainera Torino berria ezagutuko dugu, toki berria Labarendako. Eta horretan ere, euskal komunitatea gure diskursoaren beraren barruan dago. Eta orduan nola uztartu, berrio diot, nola uztartu hizkuntza eta sexu genero disidentzia, ze gainera euskaraz badugu zer landu eta zer proposatu ere, bai. Bai, eta zuek egin zenuten proposamen bat, zela xoka, ezakit forma edo erabiltzea, ez? Bai, kuriosua da, ze, azken urte hauetan eta, bai, espainolez eta asko esaten da, les amigues eta horrelako gauzak, ez da, frantsesez ere badituzte, inglesez ere badira, italiera zertxo bait irakurri dut, katalanez atera berri da liburu bat, eta guk ikusi genuen euskeraz, hor, orokorrean genero marka oso urria dela, baina bai egiten dela, hainbat esparrutan oso edatuta dagoen alokutibo, hau da, itanoan, ez da?
Guk hemen hegoalden erabiltzen dugu itanoa, baina Ipar Euskal Herrian erabiltzen dute toka eta noka. Toka gizonen artean eta noka emakumeen artean, ezta? Edo emakume bati zuzentzen zarenea, ezta? Eta guk pentsatu, eta nola egingo dugu? Bestaldean dagoena ez bitarra bada. Bai, Eta orduan esan genuen, gurea ez toka eta ez noka. Gurea xoka. xoka. Orduan, hasi ginen, eta neurri handi batean da proposamen serioa, baina provokazioa ere ba. Behar da, beharrezkoa da, ez, provokazioa. Provokazio da bidea. Bai, Horretan garbi dugu, ez da? Total. Eta orduan hasi ginen, hor alokotiborako eta aditzak proposatzen, nik eman diat, eman dixat, ez da? Horrelako adiz taulak eta eratu ditugu, eta orduan honek arrabotsa sortu zuen han eta hemen, ez da? Izan ziren oso aldeko jarrerak, egia erran behar da, oso txalotuak izan ziren, han eta hemen jasu ziren gure proposamenak, baina gero kritikak ere izan ziren, beti bezala, beharrezkoa ote den, ez ote den ja euskara zuka bera ere, ez ote den inklusiboa, eta bar. Eta, ibiltzearen ondorioz ere ikusi dugu badagoela hor zer landurik, eta aurten izanen da azaroan, eta 3. aldiz egingo ditugu jardunaldiak Iruñeko Laba aretoan. Niri flipatzen abena da hori, nola jendak esaten duen, baina eski badago zuka eta listo, baina kalean erabiltzen da zuka bakarrik. Zer erabiltzen du jendeak? Nola erabiltzen da itanoa? Zenik adibidez, beti aipatu dut, ezagutzen duana izaten da, gizonekin daudenean itanoa erabiltzen dutela, baina emakume batekin hitz egiten dutenean, edo ezbitar batekin hitz egiten dutenean, zu erabiltzen dutela. Osa, ez dute itanoa, femeninoa edo erabiltzen. Zuzenean, zukara jotzen dute. Orduan, zuka ez da neutrala. Ez da neutrala eta ere gehiago. Landu den esparruetan, eta oraindik ere, orain dela guti arte, Euskal Herri irratian eta haunitzetan mintzatu izan da, erabili izan da itanoa, baina modu maskulinoan, ez da? Baina, gure hizkuntzaren egoera badakigu den zein den, eta ordua hor, alde batetik eta maila praktikoan, ikusiko dugu nola egiten dugun aurrera, baina teorikoan bederen ikusi behar dugu. Baina gauza askoz gehiago, ez da, zurekin ari bana izizketan, zezara nere aizpa, zezara nere arreba, edo gukerreten dugu bezala, gure arraizpa zara, ez da. Hor tarteko zerbait, eta beste hizkuntzetan egin bezala ze, euskarak ere, bideoiek jorratu behar ditu, eta horren egin behar dugu. Orduan, etengabe egoten gara horrelako, horren inguruan solasten, eta horren gaineko proposamenak egiten, ezta? Badago zer landurik, eta bereziki, importante da jendeak jakitea gure hizkuntzak horren nabarmena izanik ere gaztelaniak duen generoaren marka gure hizkuntzak ere baduela. Eta hitz egiten dugun modua, azken finean, jendartearen beraren isla da. Bai, zalantzari gabe. Baina, guaz, gaurko gaiarekin, jagin dugu promoa eta gitzegin dugu itzegin barrekoa, badakizu, Marisol Asaldiak urrian, eta xoka azaroan. Planazoak beti Iruñan, baina, gauzak diren bezala, kariño. Baina etortzia dute, Bai, noski, gu joaten gara besteleko askotara. Bilbora, Atarratzera, edo zindekutara joaten gara, jenda etortzea Iruña ere beharrezkoa dela. Baina, gaurko gaia, gaur landuko dugun mandamentua da 8. dela ez duzu pentsamendu edo ekintza lizunik onartuko. Inoiz entzun duzu mandamentua, imaginatzen baiet. Aitortu behar du lehenago eskatu dizudela mandamenduan eta zerrenda gogorazteko, ze nintzen, 12 urte nituela, jaunartzea egin nuen, baina gero badator sendotza, sendotza 12 urterekin, eta nila esan nuen ez nuela hori sinesten, eta esan nuen ez. Nik ez dut hau egingo, ezta? Eta atzendoan nituen, gainera nik sinetxitan nengoen, bazegoela mandamentu bat esaten zuela, ez duzula auzokidearen emaztea desiratuko, ten izan, emaztea ez, baina gizona bai. Hori beti pentsatu izan dut, begiratzen zuen, gizona bai. Eta, olako pentsamendu lizunak izan ditut, eta esnekien bekatuak zirela. Ez nekin bekatuak zirenik, ez dut horren bai ez da pena, zen ere ustez ez dira bekatuak, gauza gozoak dira. Aipatu duzu, etzenuela sendotzea egin, edo hartu, edo zekin nola esaten den, eta nola hartu zuen zure familiak hori? Ze gaur egun uste dut igual normalizatuagoa dagoela, ez dakit oraindik ere, olako familietan edo inguruetan ala izaten den,
Baina, zu gaztea zinenean, nola hartu zuen zure familiak? Bale, bai gaztean nintzen, eta garai horretan etzen bat ere, arrunta horrako ezetza hitzea, ezta? Gurasok ez zuten inola ere ulertu. Ez zuten hori ulertu, beste nere bizitzan barrena ulertu ez dituzten beste hainbat gauza bezala, ezta? Baina suerte izan nuen, zen txantreakoa naiz, txantreakoa sortzez, eta orduan bazegoen eta oso katekisitara joten ginen, eta bazegoen oso talde progrea, ezta? Eta orduan nik, esan nuen, 2 urteko kontua zen, lehendabiziko ibiltzen ginen ateraldiak, ez dakiz zer, jolasak, taritara, eta gustora. Bigarrenean berriz, bueno, pues orain ja, bigarren honetan ja, jaure, sendotzeari begira, ez dakiz zer, prestatu behar ditugu, teorikoagoa, pues bueno, pues nire ez etorriko. Ez que hau ez sinisten. Eta hik ez zuten gaizki hartu. Eta ere gehiago esango izut. Erran zuten, nahizu gurasoekin hitz egiten, ez, pasai, dik izango diet. Eta nortasun sendoa izan dut eta erakutsi dut askotan etxean, eta geroago ere, esan izan diete gurasoei. Esan ezazuen itaz edo nire bezimuzuaz pentsatzen duzuen guztia. Osea, ez gelditu horrekin. Baina izan ezazue garbi egingo dela nahi dudana. Bai, esan edut Maritxu izateak ere, bueno, pues, 2 aukera ditu, edo 3 batera izan daiteke, ezta? Bata da, egotea horko kikilduta eta ezagizen, eta beste gauza bada ateratzea mundura, eta esate hemen nago, eta gainera hemen nago, eta ez diot inori, ez da familiari ere, honetxiko, kanpoko 3 pertsona bati, honetxiko ez niokena. Bai? Eta hori beti defendatu izan dut gurasoen aurrean, gurasoek ez zuten ulertu, total, baina gizer, hau paripeutxa da, ze haiek ez dira mezatara joten, ez ditut inoiz ikusi, funeraletan eta loketan bai. Baina tradizioak dio, eta garai horretako tradizioak are gehiago zioen, guk joan behar genuela, eta adibidez, Errioxara joaten ginela, ze aita hangoa, eta amakadizekoa, eta aita Logroñoko herritiki batekoa, eta ara joten ginelarik eta mezatara joten ginela arun batetan, ez da? Eramaten dituzten, eta gainera apaizari musua behar zitzaion eraztunean. Bai, eske Frankoren garaen horrakoak ziren gauzak, bai. Nik Iruñan ez dut hori inoiz ezagutu, baina han bai. Eta orduan esplikatu nien gurasoei, eta ez, hori izan zen nire, nolabait ere talka, lehenengo talka. Bigarrena izan zen, 18 bat urterekin, ez nuela soldadutzea egin nahi, eta 3. 20 gutxirekin eta etxetik joan nintzelarik eta Maritxuan nintzelako, eta gainera esan nien, eta nik nire bizitza, edo nire bizi proiektua ezin nuela txantrea bezalako toki batean, eta orduan barnez exilioa egin nuen Iruñaren barruan. Baina, bueno, ja ohituta daude. Bale. Osea que, 3 armairu edo moduren batean aportu dituzu? 3 horma nagusi gure jendartean, eta nik uste dut bai, bata da erligiosoa, bestea da militarra, eta 3. da harremanena, egia. Guri dugu planteatu ere, milia edo egin martzelik. Pues begira guk 18 bat urte genituela, eta justu irakasketa, ikasketa magisteritza, magisteritza, eta genuen hor ja kuadria dena Maritxua ginen, eta denok elkarrekin egin genuen objezioa, kartzelara elkarrekin joateko. Bale. Claro, baina beti kolektibitatearen laguntza nik behar izan dut. Landu dut, eta gainera uste dut beharrezkoa dela, ze gure alduntze prozesua modu isolatuan oso zaila da. Zarantzari gabe bai. Oso zaila da. Eta orduan beti elkartu izan naiz, ni bezalako edo ni bezalako xeader jendearekin, nolabait ere babeste aldera eta aurrera egiteko. Eta orduan direk esan zenuten ez, eta gertatu zen. Nik edo guk egin genuen urtean, oraindik ez zegoen objezio legea indarrean, ezta? Orduan metatu ginen, ia talde antimilitaristan kontzientzia eragozpen mugimenduan sartu nintzen, eta orduan, egiten genituen ejertzitoren kontrako ekintzak, adibidez, ematen ziguten kartilla txuri bat, la blanca ditzen zena, eta horretan bukaeran soldadutza egin eta gero, bazegoen galdera bat ez den zutena. Balor, eta erantzuna zen, se le supone. Soldadutza egin eta gero se le supone. Maskulitatea ez da gizen. Eta orduan ni erabat beldurrez nen bilen txikitatik, ja Maritxua sentimentua nuenetik, nik oso garbi nuen hori zela benetan arriskutsua zen toki bat niretako. Eta beti txikitan, gainera gizer, soldatuta, eta nisa joango. No, ez joango.
Ez naiz joango soldautzara, bai ez, bai, llegatzen dira momentu hien ezara, ezta? Orduan, gero ja, lege bat egin zuten, eta orduan esan zuten, pues orain arte metatu diren hauei guztiei emango diegu amnistia. Eta hemendik aurrera, egiten dutenei, emango zaie, edo egiteko lan bat gizartearen dako, edo soldadutzara joango dira. Eta hor, sortu zen insumisioa. Eta bagizu eganek ere bultzatu zuela la insumision marika. Maritxua, ze, klaro, hor talde antimilitaristan bereziki lantzen genituen argudio antimilitaristak ziren, ezta? Baina eganek horre nahiko kanpaina entzutetsua egin zuen, ze Maritxo naiz, eta uko egiten diot soldadutzan parte hartzeari, ze ejertzituak sustengatzen dituen baloreak eta formak, hoi guztiak gure izaeraren kontrakoak dira, eta orduan horrexegatik egiten diotuko soldadutzan parte hartzeari. Insumision marika. Bai, oso entzutetsua izan zen. Ja. Eta hori onartu zen? Bueno, onartzen zen, baina gero kartzelan sartzen zituzten. Kartzelan. Eta gero jatorri zen, bertan bera gelditzea derrigorrezko soldadutza, eta orduan, kartzelatik pasatu ziren, eta bereziki Nafarroan erran behar da, Nafarroa zera intsumitu kopuru handina zuen tokia. Zerbaitengatik. Tierra de contrastes, baitia, bakizun nolako batetik zeke religioaren gure herria, eta gero bestetik nolako indarra izan duten horrelako mugimenduek. Bai, total. Eta gero zen dazu, 20 urterekin edo, etxetik joan zinela, eta orduan aipatu zenie dela, Maritxua zinela. Bai. Baina zuk Maritxu bizitza, betianek bizitzan duzu, edo ez? Orain atzera begira, nik 71 urte ditut, bale? 1970 jaio nintzen. Vale. Eta orduan nik uste dut importantea dela testu ingurua ezagutza, ezta? Ni jaio nintzen momentuan, indarrian zegoen frankismoaren garaiko lege bat, ezta? Eta zen, badut hemen txuleta, bestela atzendo egiten zait, alferren eta gaizkien legea. Nik 6 urte bete arte, bai, bizi nintzen jendartean, alferra nintzen, eta gaizkila nintzen. Bai? Orduan, jende askok esaten du, baina 6 urterekin etzara enteratzen. Bale, behar badatzara enteratzen, baina inguruak bai. Eta inguruak egiten dituen komentarioak zugalditzen dituzu. Orduan, ez ziren erabat arraroak izaten, familiaren barruan, auzoan, eta zenbait tokitan, Maritxuen kontrako aipuak, irainak. Eta orduan, zu txikia zarelarik, eta haitzen duzu. Handik edo hemendik. 6 urte nituela, 1970ean, Franco kaldatu zuen legea, eta zerbait modernoa egin nahi zuen, ze gero, lege hau zetorren gainera errepublika garaitik, baina errepublika garaian homosexualak ez ziren sartuak. Eta homosexualitza diot, ze hor sartzen zen dena. Bai, hor homosexualak ziren, edo ginen denak, ezta? Eta orduan egin zuten, arrisko sozialen eta errehabilitazio sozialaren legea. Zenolako paradigma aldaketa izan zen. Bale, orain ja besterik gabe itzaitu kartzelan sartzen, baina orain esaten dut arriskutxo soziala zarela. Eta gainera errehabilitatu nahi zaitut. Eta orduan egiten zutena zen jendea eraman Tenerifen, Kanarietan ziren granja agrikoletara, presoindegietan ziren modulo berezietara, eta orduan hor terapiak egin. Gaur egun, nola entzuten diren terapias de konversio, nola sendotze edo sendatze terapiak. Gauza bere egiten zuten. Eta garai horretan hasi ziren egiten lobotomiak, hasi ziren elektroshock, hasi ziren palizak, eta horrelako gauzen. Eta helburua omen zen gu sendatzea. Eta zergatik dio sendatzea? Nik 26 urte bete nituen arte, 1980 urtean arte, mundu mailan homosexualitatea gaixotasuna zen. Orduan, gaixotasuna izanik, medikuek aukera zuten, zu eroetxean sartzeko, edo sendatzen saiatzeko. Eta testuinguru horretan bizi izan dituen nik nire da biziko urteak. Eta gero, esaten du jendeak, zuk erreferenterik bazenuen? Jodo. Eta jendeak pensatzen du ezetz. Eta bazen dituen? Bai.
baina zein ziren erreferente horiek. Txistearenak, Ja, irainarenak, bai. jipoia jasandakoenak, Mhm. testu inguru horretan, eta esan nahi dut nire adina daudenek ongi, baino beki ikusiko dute zer den hori, ezta? Baina hori gaur egun gertatzen da toki askotan, Ez ezaguna aztu zenolako bizimodua duten Rusian, Bai, Ukrainian, bai. Hungrian, eta, bueno, Palestinan, eta beste hainbat tokitan, Bai. Zenolako ingurua duten, ezta? Eta orduan esaten duzu, austribiri, hau guztia nik, eta niri orain atzera begiratu, eta galdera da, ea konstientea nintzen, bai, ni konstientea nintzen, Bai. konstientea nintzen txiki-txikitatik, orain hasten naiz pentsatzen, eta konstientea izan naiz txiki-txikitatik, ni ez nintzela besteak bezalakoa. Mhm. Eta ez da nire kasua izan. Baina ni bezalako jende askok deskubritu du zer den irainaren bitartez. Ja. Marikoi. Bai. Jendeak esaten digunean, ez? Zer garen azken momentu batean, zu planteatzen duzu, en plan, ez? Igual, ba naiz, hau edo ez dakit. Claro, eske gainera, zuk ikusten duzu zure genero adierazpena normaltzat hartzen duzu, eta normalitatea, bueno, baina, bueno, tira. Normatibotzat, bueno, naturala. Bai. Naturala da, eskuak mugitzea, Bai. naturala da neskekin jolastea, Bai. naturala da soka saltuan ibiltzea, naturala da, pues ez dakiz zer, baina beste mutilek pensatzen dute hori ez dela naturala. Ez da naturala. Zuzera diferentea. Haiek badakite, zu diferentea zarela, zuk zeuk ere jakin arte, ezakizun momentuan badakite zu diferentea zarela. Ez da, orduan hasten da iraina. Eta aipatu duzuna, beti da marikon hitza dena englobatzen duena. Osa, guiakin gabe zer den sexualitatea, guiakin gabe zer den orientazio sexuala, edo zer den genero identitatea, dena da marikon. Eta hor sartzen gara denak, eta horrek eramaten gaitu ez planteatzera. Precisamente, zer naiz, ez? Nor naiz, zer da egiten dudan. Eskaskotan gainera diozuna, txike garenean, ez gara konturatzen zer egiten dugun. Hain arraroa dena. Ez, eta bat baino gehiago, etxera joan, eta amari galdetu. Ama, eskolan hau izaten diate, zer da hau, zer da marika izatea. Eta, karo, pues, garai horretako amek, ez egiten ongi erantzuten, eta orduan igual, edo, ez da horretaz hitz egiten. Nahiago da, bueno, ez egin kasurik, aurrak gaiztoak dira, tarari, ez da nire kasua izan, ez da? Ze hor neurri batean lotua izan da lumarekin. Nik luma, ez dakit askotan ja ea kontrolatu dudan zerbait den, edo ez dudan izan. Ze hor, lehenago nik aipatu dut armairua, ez da? Armairua besteak beste ezitzailea da. Osea, jendarteak erakusten dizu zer onartzen den eta zer ez den onartzen. Eta orduan zure eskuin mugimendua ez bada onartzen, ikasten duzu eskuak poltsikotan sartzen. Bai. Ikasten duzu antzesten etzaren hori. Hori da armairua. Bai. Fuertea, Ez gainera fuertea da, ze nire testu ingurua oso ezberdina izan da. Orduan, askotan ez planteatzen dugu ez, guk sufritzen duguna edo guk sufritu izan duguna, baina gero ezagutzea zuen errealitatea nolakoa izan zen eta zuen testu ingurua nolakoa izan zen, perspektiban jartzen du, ez, gu bizitzen dakoa. Ez delako gehiago edo gutxiago, edo lehiaketa bat, edo no sufritzen duen gehiago, baizik eta da perspektiban jartzea, ez eta hostia. Eta nik kontatzen ari naiz, nik bizi izan dakoa, ez da, baina ni baino lehen egon zirenek bestelako errealitatea ezagutu zuten. Zari dut, nik uste dut lehenengo belaunaldia naizela, nolabait ere txikitan horrelako represioa ezagutu duena, gero alduntze eta kolektiboaren bitartez, alduntze personalaren, bai, bueno, estereoian ere bizitza garatu dudana, bai? Baina aurrekoek, eta badira, milioika pertsona dira, beti eskutuan bizi izan direnak. Jipoi erasotuak izan direnak, hilik izan direnak, nik, begira, triangulua rosa eramaten dut, gehienetan. Triangulua rosa horrendik ere bada jendea ez dakiena konzentrazio ere muetan, homosexualei, ze homosexual eta emakume transei jartzen zitzaien arrosa. Ze, bueno, emakume transak ez ziren, ziren emakumez jantzitako gizonak. Eta zen triangulua rosa inbertitua,
eta gainera tamaina handia zuten triangulo hauek, ze gainera horri biltzen zirenei asko gustatzen zitzaien eta tiroa egitea, justu ean nork asmatzen zuen tiroa egiten trianguluan, ezta? Emakumeei, berriz, lesbianei, eta buruti jota, ziren emakumeei jeltzen zen beltza. Beltza, bai. Bai? Ze gainera, eske ez da imaginatzen. Gizon bat gaizan gabe, ez dakite emakume bat eta sexualitatea, ez da? Hori pobrea da oso. Baina oso importante ere bada gogoratzea nola, ailegatu zenean gerraren akabera, eta izan ziren askatuak eta preso guztiak, ni bezalako jendea, konzentrazio ere moitatik atera, eta sartu ziren kartzelan. Ze Alemanian ilegala zen homosexualitatea. Orduan, hoiek ez zuten askatasuna lortu. Hoiek berriro kartzelan sartu ziren, hainbat urtetan, 175 garren legearen aplikazioaren ondorioz, ezta? Orduan, gure historia da tristea, baina neurri berean ere, guk esan dezakegu, esan dezakegu, guk landu egin dugula bestelako jendartea izatearren, gure eskubideak defendatu ditugula, orain jende askok erlazionatzen du ekainaren 28 festarekin, eta festa maite dugu, baina bereziki atera behar du karriketara aldarrikatzera gure eskubideen zapalkuntza oraindikan badela, hemen eta munduko hainbat eta hainbat tokitan, gogoan izan behar ditugu gu baino lehen borrokan ibili direnak, edo pertsona anonimoak ere bai. Bai, nik ez dut inoiz epaituko, batek edo besteak, zergatik ez duen borrokarik egiten, ezta? Ezagutu behar dira testu inguruak. Nik uste dut suerta izan duela alde horretatik, sexilo aipatu dut lehenago, atera nintzen txantreatik, Iruñeko alde zarrera joan nintzen, mugimendu guztietan ibili nintzen, eta mugimendu guztien intersekzionalitatean asko ikasi dut, eta hor aliantzeak ere sortu, eta hor dago gure eginkizuna. Eta nolatan aipatu duzun testu inguru hontan, nola garatzen duzu, bai, zure nortasuna nola garatzen duzu, nola zen zara ligatzen pertsonekin, beldurra pasatzen zenuen, edo nola garatzen duzu sexualitatea? Beldurra bai, beldurra beti. Beldurra beti izan da bidaide, ezta? Bide laguna izan da. Gu bagenuen eganen, hor badago gaiotxa, begira, hau da lehenengoa. Hau da lehenengoa, 1978koa nik 14 urte nituela, nik ez nuen horretan parte hartu, eta gertzen da Euskal Herriko gehi askapin mugimenduaren agerkaria. Eta nola baitere, hor agertzen ziren, hor zen, eganen astapena, eta orduan zenolakoak egiten genituen, zenolako ekintzak, nolako aldarrikapenak. Eta argitaratzen zen. Bai. Euskal Herri mailan? Euskal Herri mailan. Bueno, Euskal Herri mailan, eta gero arpidedunak ere baziren. Bale. Ze gero hitz egingo dugu kontaktoi buruz, eta llegatuko gara, eta bueno, batira, hor ja, bestelako bat begiratu ja dotorea, eta honetan, hau aurkitzen, horrelako aldizkariak aurkitzen ziren hemengo zenbait tokitan, Iruñan adibidez, udalaren gibelean zegoen aldizkari liburu bate, zera aldizkari denda batean, eta hor saltzen zen beste hor baziren aldizkari pornoak, eta horrelakoak, eta horren baziren, eta orduan hemen, aldizkari honetan, hor askotariko gaiek jorratzen ziren. Batetik, eganen diskursoak jasotzen ziren. Bestetik, gure aktualitaterekin zer ikusirek zuen gai edo beste jorratzen zen. Bestetik, elkarrizketak, liburu bat dela, ez dakize bat dela, eta gero bukaeran ikusiko duzu, bai honetan eta baista honetan ere, garaian, hau dira, 80. hamarkadakoa da, eta hemen osasunaren aldeko gehiak, ez da, hau da, sexo seguroa. Hor, denok pasatu berria dugu, pandemia bat mundu mailan, baina guk beste pandemia bat izan dugu, eta pandemia horretan eta hor garbi izan genuen zein ziren gure aliatuak, ez da? Orduan, ligatzeko moduak. Egin duzun galdera hortara itzulita, ez da? Bueno, ez dakit gauza askorik asmatu dugun, ez da? Ligatzeko moduak beti izan dira, beti azpimarratu nahi dugu begiraden garrantzia. Gizu nolakoa garen, elkarrikan barrena ibili, eta orduan elkarri begiratu, eta orduan monoposor baitugu seinale batzuk, ez da? Gero ere, ez da soili, Donostian adibidez, hor bazegoen la Cuesta al Culo,
Vale. La Kontxaldean, ez da gitu hori zuzu ezagutu, Ez. zuzu ezagutu, eta horretan ere, ohikoa izaten zen, pues, giltza batzuk eramatea hor, pues hor ondartzaldean, vale? Orduan Giltza baziren batzuk. giltzak, eskuan giltzak. Eskuan. Eta horrek Bai. esan nahi zuen, Bueno, pues bai, tulitulia... Tulitulia zegoela. Vale. Eta orduan, pues, bueno, beti, eta hau ez da berria, esan edut, ez da berria hemen, eta toki guztietan, ez da, egiten da cruising, ez da, karriketan egiten den cruisina. Gure garaian hor nagusia zen, hor Takonera aldean, eta bus geltokiko komunetan. Hor gero, behin paratu genuen, xafla bat, gogoraraziz, Bai. bertan izandako pertsonak nobaiteren gore txinaian, ez da? Bale, hori zen ohikona, ez da? Baina horretaz gain ere, pues, hainbat aldizkaritan, dela aldizkari pornoetan, dela gai hots honetan, bazegoen kontaktuak egiteko toki bat. Eta guk ja, hor bagenuen gure Grindr partikular. Vale. Bale, eske orain pentsatzen duzue, pentsatzen dugu, Grinderrak duena da, Grindr Tinderrek horiek dutena da, edo bestelako aplikazio batek duena da, papatekotasuna. Bai, hori da. Ahaztu hori. Ahaztu. Hau zen luzeago, ez? Eta... Lehenengoa. Claro, jende asko ketzuen bere elbide eman nahi. Orduan zer egiten genuen, eta hori zen ere kasua, ezta? Guk, postetxe batera joan, eta alokatzen genuen posta kutxa bat. Zer da posta kutxa bat? Adibidez, ni orain baldimanoa bizitzera Salamanca, Bilbora edo nora, baina ez dut toki finko bat, postetxean posiblea da alokatzea kutxa bat, zenbaki bat duena, eta orduan zuek idazten didazue hortara. Bai? Orduan guk bagenuen, eta horretan ibiltzen ginenok, bagenuen posta kutxa bat, eta orduan hemen iragarki bat jartzen genuen. Eta kontaktua gaur begiratzen egon naiz, eta kontaktuen atalak, lehenago postoki, olako tokia zuen, baina horrela egin ahala, horri bat baina gehiago. Hori zen, jendea ezagutzeko modu bat, claro, baina berriro diot, bapatekotasuna ahaztu. Bai. Hau da, zuk esaten baldin baduzu, Iruñeko pertsona ezbitar xarmarrakarria naiz, eta ni bezalako jendea ezagutu nahi dut, idatzi, Albina. Bai? Mila 616 garren postakutxe, ezta? Hori nik idazten dizut. Idatzi! Ja. Bakizu zer den hori, ezta? Bai, gutxi gora bera. Gutun bat eta hori. Gutun bat, oize. Orduan, idatzi, jaso, ikusi, erantzun. Eta hor sortzen zen, posta bidezko elkarrizketa. Eta argazkiak bialtzen zen dituzten? Ere bai. Bueno, beti ere, eta nik buruan dut, bazirela, nolabait ere bi motako jendea, ezta? Bata zen idazten zuena, pues kaizuk epa naiz, Albina, ez dakit zer, jo irakurri du, ikaragarri ditu zait, nire Iruñeko naiz, begira, pues nahi badi mauzu, ez dakit zenbat urte ditut, nahi baduzu, gustoko dute mendian ibiltzen naiz eganen, ibiltzen ez egiten dut, nire bizitza kontatzen aldizut, ezta? Igual ez zela imeste sexuala bakarrik, ez? Zela jende ezagutzea... Espetu. Vale. Bai, espetu. Eta orduan bazen hola harreman bat sortzea, ezta? Eta orduan, bueno, postuko, bai, keixo, bai, gustatu zai zure erantzuna, tariteraro, pues begira, pues nahi baldin mauzu, geratzea dugu, nahi duzun tokia, bai, tartar, vale, mota bat. Beste bat. Fotokopiak egiten zituena, eta mundu guztiari bidaltzen ikusten zenuen fotokopiak zirela. Orduan, enaiz kritikatzen ari, kontaketa hutsa da, ezta? Bai. Eta hirugarren mota bat, igual nik esan dut lehenago bi, baina hirugarren bat ere, sexua zuzenean, sexua nahi zuela esaten zuen, ezta? Orduan, zuk hor hautaketa bat egiten zenuen, eta nahi zenuen, orduan, begiratzen egondu naiz, eta ez da soilik Euskal Herriko jendea. Ze, gero, gehiotxa saltzen zen bereziki Euskal Herrian, baina gero arpidetza ere bazegoen egitea. Jo, bazegoen, eta ez dakit nola de Montre, ailegatu zen toki horietara, badago, estatu batutako jendea, badago Kubako jendea, Peruko jendea, estatu mailako, nik estatu mailako pertsona batekin, baina gehiagoarekin izan dut harremana horrela. Osa, que jende ezagutu zenuen honen bitartez? Jakina. Jende asko? Claro, nahi adina. Ja. Osa, hemen dugu adibidez, ez? Bai. Erakutsuko dut pixka bat. Bai. Eta irakurriko dugu, irakurri dezeko baten bat? Badira euskeraz, badira gaztelaniaz, badira inglesez. Hemen ikusten ari naiz ni, Oviedo, Burgos, Amsterdam, Bilbao, Holanda, México, England, Perú, Palma de Mallorca, Vigo, Melilla, Huelva. Bai. Hemen begiratzen ari naiz, ez dago bakar bat ere euskaraz,
Bueno, baina irakurriko, bai, soy un bello joven de 22 años de Donostia y busco a alguien similar, en especial rubio, y que le gusten los trajes militares o que sean soldados. Toma, beste bate, aukeratzen nuen, qué horror. Ai, badago euskeraz. 22 urte ditut, bat komalaro 22 garai, itxura honekoa, hile eta begi argiak, fisikan graduatua, literatura gustatzen zait, poparina, igeri egitea, eta baleta baita ere, London, Bretaña hundia, eta euskera errean, ezta? Inglesez eban, a gay man and woman who are interested in corresponding with people having similar interest. Bueno, tararo. Orduan, hau ziren bide batzuk. Bai, orduan, batetik badugu karrikabera, gero baditugu topalekoak diren cruising tokiak. Bai. Eta gero bat zegoen Spartacus gida bat, mundu mailako, Bai. Hotelak, cruisingak eta horrelako tokiak biltzen zituena. Eta esan behar dugu garai horretan papera, zela nagusi. Iparraldean, bazegoen intranet moduko bat, internet izan baino lehen, ez nahi zuritzen orain nola zuen izena, bai? Baina bazuten Frantzia aldean, estatu frantziarren bazuten horrelako intranet bat, eta horretan ere baziren horrelako kontaktuak. Ni iparraldera joaten nintzenean tetu aldizkaria erosten nuen, frantsesez, eta pues bai oso baziren batetik gai soziala jorratzen zituzten gay komunitatearen edo LGTBI komunitatearen aldizkariak, baina gero baziren taldeok genituen gure aldizkari propioak nolabait ere hori sustatzeko, baina bereziki diskursuak eratzeko. Eta hau, karo, dena dira geiak gizonak. Hemen adibidez aldizkari hauetan lantzen ziren gai guztiak ziren gizonen inguruan, edo lesbianismo, bale. Ez. Bale, lesbianismoare lantzen zen, beste identitate batzuk, transpertsonak adibidez, zerbait lantzen zen horren inguruan, edo zen gehiago pixkat sexualitatea eta... Ez dut sobera aztertu, baina, gauza bat ezeren dut. Egan sortu zenean Euskal Herriko, eta, ge hori orain aldatu dugu, eta horren da Euskal Herriko sexu askapen mugimendu, ezta? Eta asmentan, hor baginen denak elkarrekin zen, gaur egun erabiltzen den LGTBI+, edo LGTBIQ+, komunitatearen hor talde bat, ezta? Baina gero etorri zen nolabaiteko emakumeak baziren, transgendeare bazegoen, jende ezbitarra, eta erran beharra dago, guk geuk ere ez nekila oso gizertzen ezbitarra izatea. Behar bada esaten genuen ez ginela eroso sentitzen, gizona ginela esaten, ez ginela eroso sentitzen, emakumea ginela esaten, ez genekin, ezbitartasun kontzeptua geroago etorri da, ezta? Orduan baginen denak elkarrekin, orduan oie guztiak lantzen ziren honetan. Bai aldizkarian baita taldean ere. Jende asko pentsatzen du egan dela bakarrik gehi edo maritsuen talde bat, baino arago da. Bai, berriro bueltatu gara asmenta hortara, eta berriro egindako prozesu baten ondorioz, hor indartzen du gainera borroka hori. Eta gurea identitate jakin batetik arago, bai, egiten dugu, komunitate osoaren eta sexu askapenaren alde egiten dugu, ezta? Orduan, hor baginen denak elkarrekin, baina momentu batean emakumeek diskurso propio esan izuten, ezta? Horretan, aztertu beharko genuke, ze puntuturaino, hor ziren gizonek, nolabait ere nagusitasuna zuten mugimenduaren barruan, nahi dut azken finean, patriarkatuak zeharkatzen gaitu, matxismoak eta ordun guk ere zapaltzen genuen emakume hoien abotsa, ezta? Eta sortu zuten haien talde propioa. Iruñan adidez lumatza izan zen. Harreman polita genuena, ez da? Eskotan lumatzakoekin ibiltzen ginen, egan lumatza, baina bestelakoak han eta hemen hau gertatu da Euskal Herrian eta mundu mailan gertatu da. Baina gero, etorri ziren transexualen, transen taldeak. Haiek ere, nolabait ere, diskurso propioa eta ikusgaitasun propioa izate aldera, ez da? Intersexualek ere beide berbera hartu dute, ezbitarrenak, bisexualek, eta orduan ikusi dugu nolabaiteko mugimenduaren atomizazioa, ezta? Bere alde onak eta txarrak dituen, ezta? Alde onak dira, os ikusgaitasuna ez dela soilik gizon, gehi, txuri bakan batzuena, baina alde txarra da batzuetan atomizazio horren ondorioz, batzuetan bakarrik hitz egiten dela gure edo nire, ezta? Eta importantea da osotasunean ikustea eta aliantzak sortzea. Bai. Nik ulertzen dut,
talde konkretu batzuk sortzea, ez? Eta azkenan errealitate bat da, azkenan beharrezkoa da, adibidez, pues, emakume lesbianak elkartzea, edo emakumeak elkartzea, beren gai buruz hitz egiteko, eta beren borroka egiteko gizonek, beren, edo tal. Eta honek ez du, hau ez da izan behar, como sektarioa edo como banatzaia alderantziz, uste dut, onuragarria dela guztiontzat. Gerta daiteke faltatzea igual, como gero talde hauek gehiago elkartzea eta elkarlan handiago bat egitea, ze ikusten dugu askotan ere, bueno, interes pertsonalak askotan, edo foko gehiago jartzen dugu interes pertsonalei, ez denez interes kolektiboei, baina uste dut, diozuna ez, beharrezkoa dela, igual faltatzegu azken orain inestez, bueltatxo hori ematea ez, eta ja en plan, bueno, bale, orai, denok elkarrekin guazen zerbait ere sortzera, edo zerbait lan egitea, oza, adibidez, arrotasunaren egunan, adibidez, edo lako zerbaitetan. Bai, erabat ados, eta bide hori jorratzen ari gara eganen barruan, eta gainera eske hori aldarrikatzen dugu, aliantzen momentua dela, eta gainera garbi izan behar dugu zein den gure etxaia, eta garbi izan behar dugu elkarrik eskutik izan behar dugula, eta diferentziak diferentzia, ze gainera ikuspe guztiak eta eske ez dute zertan berdinak izan, baina guk oso garbi dugu gurea zein den gure bidea, eta aldarrikatzailea dela, eta adibidez lehenago Marisolasak aipatu dut, ezta? Eta guk beti esaten diegu parte hartzen dutenei, ezta? Esaten dugu, guk nahi ditugu proposamen iraultzaileak, nahi dugu jendartean nolabait mugitu, eta nahi dugu gainera harago joan, ez gaitezen geratu betiko tokietan, eta ez gaitezen geratu betiko orokorkerietan. Guk, liburuak lehituz, eta praktikara aurrera emanez, ez gainera aurrera egin behar dugu, bai ala bai, eta bestelako mundua amestu behar dugu. Hori da gure egikizuna. Total. Baina, bueno, hortan ari gara ez, pixkatere borrokan eta sortzen. Horein ere bai. Bai, zazkenan, mira, lehen aipatu duzu gauza bat, ez dut aipatu joan zego gaia, baina aipatu duzu, shout-out bat egin duzu edo ez, borrokan edo modu publikoan borrokan ez diren, ibili ez diren pertsonei. Eta ez du garrantzitsu dela ere ulertzea, borroka egiteko 11 modu daudela. Izan daitekela publikoa, izan daitekela elkarteen bitartez, edo izan daitekela etxean, kalean, zuk bakarrik egiten duzuna, zure inguruan, edo zuk zure buruarekin egiten duzuna, edo zuk zure familiarekin egiten duzuna, hori ere badela borroka. Azkenean uste dut, askotan aktivismo hitza guztia izan dugu, aktivista zara, no seke, edo nire bidez aktivista zara, eta nizaten dut, naiz aktivista, baina bidez dago elkartere batean, ez da, eske borroka egiteko modu asko daude, eta uste dut guztiak direla zilegi, eta guztiak baloratu behar ditugula. Nik bitz bereizte ditut. Bata da aktivista, eta izaten alzara aktivista maila personalean edo kolektiboan, eta gero militantzia. Militantzia da nire ustez, nik horrela definitzen dute. Talde batean egotea, parte hartzea bileretan, esakizer, ardurak hartzea, eta baina aktivismoa ere bada, hor bazkari familiar batean zaudenean, hor txiste homofobo bat aditzen duzunean, esatea, aizu, ni maritxo naiz. Eta uste dut gainera, hau lekuzkanpo dagoela. Hori ere aktivismoa da. Agertze hutsa, aktivismoa da. Existentzia hutsa, bai. Bai, existentzia, baina agertzea. Bai, ikusgaitasuna. Hori da aktivismoa. Eta zoritxarrez, etengabe lehenago nik armairua. Eske, etengabe ateratzen ari gara armairutik. Bai. Egunero. Eta gainera, hainbat esparrutan, eske beharrezkoa da. Beste hainbatetan esaten duzu begira. Ni honat etorri nahi zau egitera, eta ez dakiz zer, eta nahi egun lasai egon, ez dut eusere erranen, eta ez dakiz zer, baina, haizu. Baina, zentzunarena, baina beste batzuetan, eske... Claro, lehenago, aipatu duzu nolakoak ziren, eta nik beldurra, nik askotan beldurra pasatu izan dut, mutil batekin ligatzen saiatu, eta gertatu izan zait. Esatea, ezote zara maritxoa izanen. Verdara, no serás maricón. Eta zatea bai. Eta beldurra ematen zizun, porque, claro, bere reakzioa... Nik ez dut iniz hostiarik izan, baina askotan pentsatu, ez gainera, betatu behar por culo, eta behin baina hogeitan zurekin. Eta zer, me va a pegar, joko nahu, baina ez nahi inor jo. Eta gero esan dut, ostia, batzutan ikasi behar dut isilik egoten, baina eske gero ezin. Eske zaila,
Batzutan nik ere pentsatzen dut, ni ere askotan, ojala saber callarme. Baina eske, baina ez dakigu, eta hori da gure aktivismoa egiteko modua. Ez ez dakigu. Eta uste dut beharrezkoa dela. Beharrezkoa ez dela derrigorrezkoa, Osea, bakoitzak berea egitea, baino beharrezkoa dela, zalantzerik gabe, isiltzea, oiukatzea, osea, isiltaraztea, oiukatzea, eta jendere esatea zerbait gaizkita goran, zerbait bestenan horrela. Eta egin behar dugu. Eta gero aipatu duzu lehen cruising'a, eta ni landu nahi nuen gai bat da, cruising'a asko demonizatu egin da beti. Bai. Eta gaur egun ere oraindik ere asko demonizatzen da. Baina nire ustez, eta zuk aipatuko da inor baino hobe, cruising'a, eta beste gauza asko, baina cruising'aren adibertuko dugu, justo kolektiboaren garapenerako beharrezkoa izan da. Cruising'ak bi mutur ditu. Bata da, nik lehenago aipatu dut biopolitika del armarioa, liburua, eta bertan bat dago cruising'ari eskainitako kapitulo bat, eta berak egileak dio armairuare izan daitekela. Hau da, cruising'aren barruan zenbait gauza egiten aurrera eramaten ausartzen naiz, baina hemendik kanpo ez, claro. Vale? Ordun hori berez, bada bizitza paraleloak eramatea, hori nahiko gogorra da, eta bakigu denok, batzuetan hori armairuaren inguruan eta disidentea garenok, badakigu batzuetan paripe bat egin behar izagulan, itxurak ere egin behar izan dugula, zenbait estungurutan, familiarretan, edo ezagizer, erabat, armairutik atera arte, ezta? Baina gomik nire aizpamaitiak dioen bezala cruising'a da santuarioa. Elkarrizketak sortzeko tokia, jendea zagutzeko tokia, aliantzak sortzeko tokia. Osea, ez da soilik cruising'era joaten sexu bila, eta joaten da. Zu bezalako jendearen bilare joaten da. Hori gero, eta gaur egun ja, ez dute horren beste presentzia, ezta? Baina nire garaian, joni gogoratzen naiz, hemendik, zortzi bat urterekin, Bilbora joten ginenean, edo Donostiara joten ginenean, lehen aipatutako tabernabietara, edo Iruñan ibiltzen ginenean, gaur egun ez dauen tabernetan, edo Madrilera joaten ginenean, Madrilera joaten ginenean, eta hor da mazigoen giroko tabernak, ezta? Hori ere, neurri batean, geto bat da. Baina geto hoien funtzioa azterduta, nik oso garbi dut. Osea, patetik, geto hoietan ez nuen erasatu izateko beldurrik sentitzen, eta bestetik ni bezalako jendea aurkitzen nuen. Eta behar bada, etzen soilik sexu bila joaten nintzela baitara. Zaten dantzan ibiltzeko, busukatzeko nahi nuenarekin, epaitua ez izateko. Ez gizan barro, noski da, momentu batean gutxienez, beldur hori sentitzeko, kezka hori ez izateko. Aske. Eske guztiz aski izateko, eta gaur egun oraindik ere, aldarrikatzen dira asko espazioz mistoak, ze eske beharrezkoak dira. Eta beharrezkoak dira espazioz mistoak, eta ulertu ez nahi ez duena, beraraztoa da. Ba, eske realitate bat da, oraindik ere, behar ditugulako espazioak, espazio seguruak sortzea, eta benetako espazio seguruak izatea, eta askotan, hori bermatzeko, espazio ez mistoak sortu behar dira. Bai, hori batetik, kanpotik ailegatzen diren erasoak, eta gero ere, aztertu behar dugu, mugimenduaren barruan ere, edo ez dakit, edo legetegi jenderen artean ere, zenolako erasoak izan ditzakegun. Ez garela hemen... Lesbofobia pila bat, transfobia pila bat... Bale, eske barneratua du homofobia, osea, eske behin eta berriro, errepikatzen badizute, hau txarra dela, hemen ez dakit, askotan, kontaktu hauetan, eta horrendik ere... mesedez ez idatzi lumadunak. Ja, eta hori dago supernormalizatuta. Aktiboak eta pasiboak. Bai. Osea, hor badira balore patriarkal batzuk, machista batzuk, eta gainera, nola baitere, bere izten dutena zer den, gizon ona eta gizon, eta nahiko emakumea den gizona, ez da? Barkatu, zertaz ari gara, ez da? Osea, erreproduzitzen ari gara diskurso... Heteroa. Totalmente. Baina gaur egun oraindik ere, eta horregatik ere borrokan egiten da, eta hezkuntzan egiten da Grinderren inguruan, eta ez Grinderra, orokorrean erlazio homosexualen inguruan, zer oraindik ere gertatzen da, oso normalizatuta egotea, lodifobia, ikaragarria. Lumafobia, ikaragarria. Transfobia, ikaragarria. Eta oso normalizatuta dago esatea, no, eskin niri gustatzen zait, hau. Eta jendak ez birplanteatzea... Pentsatu gabe... Nondik datorren? Hori da, June Fernandezekin geratu honen kapitulan hitz egiten dugu hau ez planteatzea gure
erotika edo nondik datorren, ez? Gure gustoko dugun hori nondik datorren. Zakila hundiekiko. Genitalia, zentroan jarri, eta dena izatea gainera, gero ja, aratago, dena izatea aktiboa edo pasiboa, bakarra aukeratu behar duzuna, eta beti, eta aktibo edo pasibo, edo aktibo edo pasibo, edo pasibo edo aktibo. Ostia, horre badago zer egin, zer aldatu, denaz penetrazioaren inguruan, seksualitatea zulertzea beste, osea, hain handia da hain zabala den zerbait bezala. Osea, bakarrik penetrazioa, eta gainera, superheteroa, en plan, batek, gainera izaten da beti ez, aktiboa, maskulinoa, eta no seke, eta handiena. Eta sentimetroak aipatzuko ditu, seguru. Bueno, bai, noski. Eta gero, pasiboa, izaten dela femeninoagoa, no seke, txikiagoa, askotan, eta hori gertatzen da oraindik ere. Eta oso normalizatuta dugu, eta nik hemendik, osea, eske, ezagutzen duan nire adineko jendea, oso normalizatuta dugu esatea, no, eske, por ejemplo, marikasu esatea, eske me gustan los heteros. Eta nire horitzen zait, hain nazkagarria, eta hain kezkagarria, como kontzeptu hau de hetero bat eraldatzea, edo no seke, gizon bat, osea, me parece terrible. Nik argi daukat, barkatu, eta argi daukat, eta aktivismoaren bitartez, eta uste dut, deseraikitzaren bitartez, eta honek beti eramaten gaitu ez, generoak eramaten gaitu seksualitatea kolokan jartzera, batak bestean, no seke, eta orokorrean, ni bakar nahi ditut ja, queer pertsonak, nire bizitzan. Eta argi daukat, osea, ja, sinceramente, no me vale gay pertsona, gizon homosexual bat, lesbiana bat, edo lo que sea, azken nik nahi ditut queer pertsonak, que por cierto, kua ezabatzen ari dira leku askotan, baita Nafarrako leku askotan ere, oraintxe ari dira ezabatzen kuletra, eta aldarrikatu behar dugu kuletra. Alaxe da. Queertasun aldarrikatu behar dugu, eta nire ustez ja, hori da aldarrikatu nahi dudana, nire komunitatea da, dira queer pertsonak. Eta ez dut esan nahi modu batean de, ja, hauekin ez, no, ulertzen didazu, ez? Da, tio, eske behar duguna da queer pertsonak. Behar ditugu marikak, behar ditugu boierak, behar dugu pertsona ez bitarrak, ze karo, seksualitateari buruz hitz egiten ari gara. Eta ni maritxua naiz, baina pertsona ez bitarra naiz. Non gelditzen naiz? Samantha Hudsonek esaten zuen, gure, osea, oraintxe bertan, eskura, osea, lo único que nos queda da, pertsona bisexualak. Pertsona bisexualak, pertsona bisexualak orokarren izaten dira pertsonak sexuarekiko garapen bat izan dutenak. Eta ez dutenak bilatzen ligar con el hetero o pluma, no. ¿Sabes? Orduan da, como, karo, pertsona ez bitarrak ez gara gizonak homosexualentzat, ez gara emakumeak heteroentzat, non gelditzen gara? Norekin? Bai, eta horretan guztien ahaztu duzun gauza bakarra da, askotariko genero adirazpenak aldarrikatzea. Hau da, luma izatea, janztea nahi dugun bezala. Ze gainera gauza bada bizitzea nola nahi dugun bezala, eta zugeipatutako guztiak eta queer, ni ados nago, erabat esan duzun guztiareki ados nago, baina lumaren inguruan, eta orduan, eta gero jantzien inguruan, normatibitatea oso sartuta dugu. Eta gurea bezalako jendarte batean ez da oso zorrotzak, oso zurruna gana jazteko moduarekin, ez da? Porque nik batzutan, saiatu izan naiz, eta ulertzen, zergatik gure garaian, etzegoen lumofobia, ez da? Saiatu izan naiz, ez da? Ze, karo, ni baldima banago, luma hundia duen pertsona baten ondoan, nola bitere, denek badakiten ni ere izan naitekela edo naizela edo izan naitekela bera bezalako, ez da? Hau da, nola baitere, honek bere lumak ateratzen nago armairutik, ez da? Vale. Saiakera bat eginen dut ulertzeko, ez da? Baina gaur egun, eske horrek ez du inolako azalpenik, ez da? Eta gero jantziak eta janztea, bueno, pues normatiboa ez den arropa, ez da? Direla gonak eta oso gauza xumea, baina zelako resistentzia dagoen. Bai, baina gauza asko zaratagoen. Beste gunean nire bidez, geltu ninduen pertsona bat hitz egiteko, zure luka eta no seke, eta eraman jertxe bat brillo batzuekin. Niretzat hain, como oikoa den zerbait, eta gainera gaur egun oso modan dagoen zerbait, eta oraindik ere jende askorentzat da como revolucionario. Eta nik flipatzen dut horrekin. Orduan, nik horrekin ikarri nuena zen, eta kurizinari buruz egin dugunean ere, kari galtu nizun gaur egun, baina uste dut ja demorarek aldetik, pixkat, ordu bete dara magula, ez? Hemen, justo, ez? Vale, bueno, orduan ez esko luzatuko, baina asko hitz egiten da, eta hitz egin dugu zure testu ingurari buruz, baina gaur egun testu inguruan dirudi, no, eske ja gaur egun, jendea modu irekiagoan bizitzen du bere sexualitatea, eske ja no seke, no sé cuantos, izan daiteke, gaur egun jendeak, aukera gehiago dituela hitz egiteko, edo errezagoa daukala, bera bezalako jendea ezagutzeko.
Zori realitate bat da. Internetak eman diguna nire ustez, Egia. izan da zoragarria, izan da opari bat. Baitu beralderdi negatiboak, noski, Arriskuak baino, ere, arrisku bai. asko, baino, bezalde niretzat, eta niri salbatu nago internetak. Zalantzarik gabe. Eta hori zoragarria da. Gertatzen dena da, oraindik ere, aipatu duzun, homofobia interiorizatutu hori badagoela. Orduan, jendea bai, igual izan daiteke como super marika edo super gay edo gaur egun ligatzen dute edo zin diskoteketan, ez dituzte igual behar kakotxen artean como espezies mistoak edo ambienteko tabernak edo lo que sea. Baina oraindik ere, kezkagarria da, maskulinitatea nola interiorizatuta daukagun, nola bilatzen ditugu gizon normatiboak, nola oraindik ere lodifobia ikaragarria dagoen, nola oraindik ere alufobia ikaragarria dagoen gehien artean, osea, es que ni nenera benintzen ere esaten nuen, ai, no, un coño, no sé qué, no sé cuántos. Aditu dut. Eta gara como Eta arrazakeria ere, bai. arrazakeria ikaragarria. Orduan, gaur egun pertsona bat askeago izatea edo errezago izatea armairutik ateratzeko edo dena delakoa, ez du esan nahi aldatu denik egoera. Ez da gutxiagorik ere. Ez da gutxiagorik ere. Eta nola normalizatu dugun jarrera hauek egotea printzipioz askeagoak garelako. Ostia, askeagoak garela. Eta ez duk esaten duzu, pertsona Latinoamerikako pertsona batekin ez zinela egongo, ze zure gustoak dira, eta hori da askapena. Ja. Hori da sexu askapena. Hori da lortu duguna. Ostia, nire itzen kezkagarria. Eta eskoletan, hasieran aipatu dugu, ez da? Eskoletan zenolako giroa eta mariko hitza, oraindikan ere, eskoletan gehiena hitzen den iraina da marikoi. Jo, eta gaur egun, eta jendezok esaten... Trabelo ere, bai. Bai. Transformer eta transpertsonek izaten zaina ere, eta guri izaten digutena. Baina eske, jendeak esaten du, no, eski gaur egun, edo itzuli dira diskurso hauek, edo... Ez dira inoiz joan. Ez dira inoiz joan. Dira desagiente. Edo ze momentutan zen ez konturatu, baina ze momentutan utzi dira mariko, utzi da mariko hitza esateari. Zen ez konturatu, eta ni irakaslea izan naiz, eta zuri izan zara irakaslea. Eta guk ez diogu hori entzuteari utzi. Horrek esan nahi du, ez dela inoiz joan. Gaur egun egia da, igual, gehiago permititzen zaiela, edo gehiago uzten zaiela hori izatea, ze azkenan medioetan, leku guztietan, diskurtso hori gero eta ohikoagoa da. Vale. Baina ez da inoiz joan. Hori ezkendu burutik, ez da inoiz joan. Ez da inoiz borratu, ez da inoiz ezabatu, beti egon da hor, eta oraindik ere egongo da. Niri gustatzen zait egiten dizkidaten elkarrizketa guztietan beti gustatzen zait gauza bat azpimarratzea. Zega, kontatzen duzu nondi gatozen, ez da gizet, ematen bat izan dela sufrikario bat, izan da, zuen momentutan izan da latza. Ezagun, baina berrio jaioko banintz. Zalatzari gabe, berriz gauza bera. Zer, maritxua. Berriz gauza bera. Dudari gabe. Berriz. Zer, gainera, aktivismoak, maritxo izateak, eman dizkidan, ireki dizkidan, ate interesgarri guztiak, ezagutu dudan jende zoragarria, behar badaz nuen, eske gainera, igual, izango nintzen, heterobasiko. Imagínate, qué horror. Qué horror. Osa, igual bazen euskan, igual osasunako kidea nintzen. Emaztea eta seme alabak eta asteburutan... Bueno, emaztea eta seme alabak igual ez dira txarrak, baina osasunako kidea izatea? Bueno, nik ez dakizen egudan, seme alabak nik ez ditu nahi, Ez ditugu seme alabak izan behar. Ez ditugu seme alabak izan behar. Ez dira izan behar. Ez dira bat ere honak. No, bueno, broma ezta. Baina ez izan seme alabak. Pero sin más. Baina nik oso garbi, eta hori importantea da. Eta nik uste hau dela komuna, ezta? Esan nahi dut. Vale. Ez da erraza ateratzea karrikara modu askean. Ez da erraza zeure bizitza proiektu aurrera eramatea pentsatu gabe izan zaitezkela erasotua. Baina zailtasunak zailtasun. Eta trabak traba, nik berriro maritxoa izan nahi nuke beste bizitza batean. Ni ere ez bitarra, travestia, maritxoa, ez nuke ezer aldatuko. Ezer. Eta ez dut ere garrantzitsua dela diozuna, ze askotan honi buruz egiten dugunean, beti da diozuna ez, ze gaizki pasatzen duzu, ze sufrimentu dagoen, ze tal, ze negatiboa dena, bale, ikusgarritasuna martza jo realitate honi, ze gure realitatea da, izan da, eta izango da, triste, baino, aizue, hemen gaude. Begira. Bizitza badugu lanbidea, badugu familia, baitugu lagunak, badugu gure komunitatea, zoriontsu bizi gara, eta hori ere, erakutsi behar da, keni txikian nintzenean eta planteatzen nuenean, emakume transa nintzen, eritartzen como, eske ez daukat etorkizunik. Ze ikusten genuena zen, orduan, pues edo prostituzioa, edo gaua, edo no sé qué, edo no sé cuantos. Igual, ikusizango bagenu, eta existitzen ziren, emakume trans zoriontsuak, edo beren bizitza egin dutenak,
pues eske beste modu batean igual bizi izango genuke. Eta hor sentimendu aldetik eta gure izateren parte importante bada sentimendu, ezta? Nola adierazten ditugun, nola sortzen ditugun bestekiko aliantzak, ezta? Gizon hetero askok arazo bat dutenean jotzen dute emakumeengana, edo jotzen dute, batzuk isiltzen dira, eta problema guztiak, eta gero maskulitate hegemoikaren ondorioak orpeiratzen dituzte, ezta? Emakumeengana jotzen dute, edo maritxuengana jotzen dute, ezta? Ze haien artean, orokorrean, ez dakit hitz egiten sentimendu buruz. Eta orduan guk aizpok gure artean dugun harreman hori, nola ukitzen dugun elkar, nola ferekatzen dugun elkar, nola oheratu garen askotan, bai, gure aizpekin, ez da? Ostia, eske, hori ezin da ezeren truki aldatu. Total. Eta hori da gure komunitatea, gure realitatea, gure familia. Eta horregatik diot, errealitatea ez dela hain iluna. Dagoela, hor, dagoen errealitatea, noski. Baina, tio, ez da gauza bakarra. Iruñekoak joaten ginen, garai honetan, joaten ginen hilabetean behin txokolandara, Bilbora. Bazuen eganek, bazuen lokal bat, eta gu jartzen ginen musika, eta ez dakitzen, gero jaten ginen saunara, edo ez dakitzen, bueno, hori alde, gaur kontatu ez dugun zerbait, baina, bueno, parranda, egiten genuen, eta gau, eske nik sentitzen nuen, toki batera joaten naizelarik, eta segituan ikusten duan orgullo baiekanoko jendea, ikusten duan agota, eske nire jendea, eske ezagutzen dut, ikusten du nire jendea dela. Eta ja, trans dela, boiera dela, ezbitarra dela, ez dakizer dela, eske nire jendea da. Nire jendea. Gogoratzen duzu 14 urterekin, esan duen, oi, nire jendea. Pues gauza bera sentitzen dut. Hori izan zen hola baitere, piztu zela argi bat esateko, ekepa, bete hacia la luz, urbildu jende horren gara, urbildu jende horren gara. Bai. Guk ez dugu erabakitzen. Guk ulertzen dugu hori dela guri jendea. Ikusten ditugunean. Nik dibain ezagutu nuenean, hori sentutu nuen ere. Niretzat zen como, eski hau da, ugarena. Eta hori da, Dibain ezagutu zenuen. Ez pertsona, ez interneten. Interneten, nik, Dibain, ikusi nuenean izan zen como... Emeretzi urterekin Londresera joan nintzen ikasle batek gonbidaturik, eta joan ginen LGTBI edo, zera diskoteka batera, eta bazegoen zinema diskotekaren barruan, eta ari ziren ematen Dibainen pelikula. Eta nik hor ezagutu nuen bere filma, eta ez nuen sinetxi, zenuen, hostia, karo, Iruñeko bat, Londresera autobuses joan ginen, eskuot batean, eta gainera hor, eraman ninduten horrelako toki maju batzuetara, eta Dibain ezagutu nuen pelikula batera, claro, eske Iruña oso toki iluna zen. Bai. Baina, bueno, gero aurkitzen dugu gure jendea, eta diozuna, badakigu argia bezala, ara joan bargarela. Bai. Eta pena ematen dit jendeak argi hori ez ikustea, edo ez ikusi nahi izatea eta esatea. Nire hauek no me representan, edo lako bazak entzun bar ditugunean, arrotasunari buruz adibidez edo lo que sea, bueno, zoiak ingo duzue, baina bilatu beti zuen argia, eta argi hori ikusten duzunean eski da zoragarria. Eta zure jendea ezagutzen duzunean da zoragarria. Bai, oso eroso sentitzen dira, gainera zizetero arauak ematen duenarekin, eta orduan badago heteronorma bat, asko bizi du gehi arau bat, ez da, nola baitere, zer den gehi, eta gehi onartua da, txuria bazara, eta heterosexualen antza handia duzun, ez da, eta beratxa baldin bazara, eta jantzita, ez dakizer, gizon baten moduan, eta dakizer, ez dakizula sobera nabari, ez dakizer, ez. En fin, kepa, bukatu beharko dugu, zera, luzatu gara, kriston fina, baina, bueno, aurretzen da pixka luzeago, ez dut interesgarria dela, aldarrikatu nahi dut ze garrantzitsua den gure historia ezagutzea, gure aurrekoak ezagutzea, gure borroka ulertzeko, ez, azkenan askotan uste dugu, edo uste du jendeak gaur egiten duguna oso modernoa dela, eta oso berria dela, baina ez da bat ere berria, hau betianik egon da. Beharrezkoa da ezagutzea nondik atozen, beharrezkoa da ezagutzea aldizkari hauek, egamek egin duen lana, beste pertsona askok egin duten lana, mundu mailan egiten den lana, ze gogoratu ere kolektibat garela, mundu mailan. Ez dela bakarrik gure hemengo eskubideak lortzea, baizik eta mundu mailan eskubideak lortzea. Eta hau dena, eskertu nahi dizut, egin duzuena, eta ez erakustea betiz duen lana, eta zuen aurrekoen lana, eta jarraituko dugu, urrengoi ere kontatzen. Egin duguna, egin duzuena, egin dutena, eta jarraitzea. Iparraldekoek izaten duten bezala, eta niri biziki gustatzen zait, 1000 eskuir. 1000 eskuir.
Mila Lomas. eskuir. Domas, bukatzeko kepa berriatzi behar dugu mandamentua, Bai. 8. mandamentua. Zein zen, gogoratu zein zen Zen, gurea. ez duzu pentsamendu edo ekintza lizunik onartuko. Eraman ditzagun praktikara gure pentsamendu eta ekintza lizunak. Venga, oso ongi, Bai, eraman ditzagun. begiratu zure kamerara eta esan. Vale, eraman ditzagun praktikara gure pentsamendu eta ekintza lizunak. Mila esker, kepa! Mila esker zuei. Eguneko hitza. Gaurko kapituluan hitz hau entzun dugu. Eskuan gitza. Eskuan, eta horrek Bai. esan nahi zuen, Bueno, pues bai. tuli-tulia... Tuli-tulia zegoela. Vale. Tuli-tuli Nafarroan sortutako hitz bat da. 80. hamarkadan, gehien bat gay komunitateak erabiltzen zuen hitz hau, esateko espazio batean ulertzen zutela. Ligoteoa zegoela. Bazegoela hor kolorea. Adibidez, Gorlizeko pinudian paseatzen bilen eta tuli-tuli asko zegoen bertan. Ze ona den tuli-tuli temazoa albinaztaraz eta jogurina borobarena. Mila esker denboraldi hontan kapitulu hauek entzuteagatik. Eta ez galdu urrengo atala. Noiz? Oraindik ezakigu, baina zerbait berezia badator. Bai? Jesus, kaixo?